epean amaiera. Osea que dice, gu pentsa dugu igual aprobetxan dugula justuri asko batzarra egiteko, baina nire ez dugu. Justuri eta bestea, ez? Bai, alderiek ez, nire ja baso. Eta ja gaur konbokaten dugu eta gaur... Eta nire betxera... Bale. Zueri ondo aztean, bale. En principio dana izauze konbokata batzarrako, ja zu ondo dugu zuen. Astean zorritan. Goizetik egiba da, aunque sea... Moldatuko gare. Zortzietan egingo dugu. Goizeko zortzietan? Ez, atxaldean. Zortzietan zer? Ongi etorri. Zuezara gongia da atxaldean bertan, Da, justuri ez gu egiten dugu plenoa, ez dakiz zorritan egingo dugun, asteartean, zazpiretan bada, eta segidan, egiten dugu guk zilogetziak, justurirekin eta zutanekin batzarra. Zazpietan hori eta zortzietan batzarra. Zorritan orduan? Ordu bete baino egia dut, Zortzietan hori. Zazpiretan plenoa, eta zortzietan ondo? Hirugarren eta laugarren puntuak ez. Akatak atzera gautar, ahitzen era bideatu nahi ditu. Hirugarren puntua eta laugarren puntua pleno. Irena. Berak informe bat espero duela hirugarren punturako eta laugarreneko ere atzera. Laugarren puntua. Informe bat faltala edo faltala? Bate informe bat garrantzitsua, niretzat, ikusi dut aurre zera, baina, klaro, hori garen irautzaz berbein bari gogokideu eta zer despista hori tema. Ez da, sotar batek sartutako zerbait? Ez, geure asunto izan da, geure errakuntza. Luzatu dugu asuntua eta kontrolatu diren derako, ez da. JLL jaunak ipinitako birgarten recurso reposizioa. Eta ganera, dekolez niko garantzia, ze honek akordio gartu erdire maioria, bestela ez da hartzen akordiori. Eta recurso de reposición hori horretik iratzak izan ditu, hori da, erantzun da. Hori da, asunto. Laugarren puntua behar dugu gehien baso. Hirugarrenak ez. Hirugarrenak ez desafektatzea da hirugarrenak. Ez zelan dago gai horrenan. Diktaminatu zelako. Diktamenean midatu genuen, izan diktamena plenoa eramateko. Txosten juridiko gabe diktaminatu zen? Txosten. Bat egon zen, beste bat eskatu zuen. Buskatu dugu gauza bat, eta informazio gehiago horren gainean, eta buska eman dugu. Udal gobernuak uste du argudio profundoagoa behar dituela erantzun bat eman. Hori zen idea, hori berbain genuen begoaz, asesorea, eta, claro, ideltzak gero tentu horreguz, berak errekurso bati, eskoa emateko armago deko osoa, razoitu behar dugu. Hori da zuen. Horatu, nire informe bat dagoela, errekursoak, bere garaian nik informe bat egin nuen, bideo hori pribatua izateko proposta. Eta beste akordio bat hartu zuen plenoa. Horren hori, rekurso bat bota dio... Baina ari gara bi puntu batera ekartzen edo zer ikusi duka zerbetik atzeratu behar dira bietako erabakia? Lehenengoa, informe bat behar duela udal gobernuak. JLL-ren rekursoen reposizionean. Eta bestea, erabaki du atzeratzea alkateak. Martitzen dira. GSS... Horretarako ere materialen da? Claro, ez dut informea, gutxienez. Erabakia hartzeko garantia ematea. Baina, buskatu dugu hilabitamena, ez? Principio dokumentazio guztiekin, ez? Buskatu dugu... Baina, rekursoa ez. Rekursoarena da hori. Bestea da, laugarren puntua da, maioria absolutua behar duena. Ez badaude bost boto, ez da hartzen. Hemen kontua da. Kontuak egin direla diktaminatu zenean, hemen bat zeuden.
udal gobernuaren 3 bozkak eta ETH Bilduren 2 bozkak. Eta EJaren abstentzioa zegoen. Eta ikusita, gaur kale egingo duela udal gobernuko zinegotzi batek, atzeratu behar da erabakia. Ez da lako ziurtatzen gehiengo absolutoa. Hori da, ez da? Gertatzen ari dara. Perfecto. Ez da holan baina nahi zuen. Bestela, 3. puntuak eta 4. puntuak ez dute zer ikusirik eroen artean, ez daude lotuta. Modu independientean gandoak dira eta gandu ditu goren artean. Ez dela bozkatzen da 4. puntua, eta gero. Ez bada ateratzen erabakia bastante. Ez erabakia hori guk ez dugu hartzen. Ia bozkatu behar baina ez da bozkatu behar. Beste batek hartzen du horren erabakia. Baina erabaki horren atzean, mesedez, gure susmoa hori da uste dugu. Hemen falta dela, boska bat falta da, hori aurrera ateratzeko. Hori da gure susmoa. Ez da dira esan txosten batean zen. Aquí ez da teknikoa, aquí da politikoa. Hori da, beste dira. Vale. Gaurra. Hasta agartza gozatuko ditzaioke, hori guanik akurteta. Hori da, eta garazo ditugu gurea. Bera da alkatea eta bera erabaki dezake, orain izan du, baina bera esaten modu gustatzeko, aldatu dezake erabakia. Momentuz hasiko behar plenakin eta gero. Hasiko behar plenakin orduan altakin. Arte bat onartzea. Dekretuak gero ere urtetan dira. Animalien tratutxaren inguruko izuna dago, eskumena udal eskumena da, izuna jartzea animalien nahi. Salaketak egoten direnean, udaletzen bai. Lehenik ez izan da, Denuntziak jartzen ditu, ertzainak normalmente edo partikularrak eta ertzainak edo intervenitzen dugu ikasonetan. Inizialak daude ipinita, ez? Egongo dioz, ez? Inizialak, dekretu bat da. Zan, nuke, zer dira. Eta maika, zazpi da. Bai, ez da kotatzen. Bale. Hori da, txakur batzuk diez, txipa gabe hartatu zituen hartzainak. Txakur. Txiparik eta ez dakit bakunaren baten faltan eta hori ez. Laguna hori. Organ bai, horiek salaketak ertzaintzak egiten ditu eta guri bideatzen digu boletin de denuntzia ditzen denak eta organ gure prozedura. Bale, jarraituko dugu. Hirugarrena itxiko dugu orduan baditzen erak. Laugarrena, gure oso eraman, onena ez du espedienterik. Nik esan dute gai baldintzuak dira baldintzuak, desberdinak direla. Horrek. Nahi baduzue, aurrera orain izaten du bat, alkate dauka botera horretan. Ezan gure baduzue, guk egutzen dugu. Astaten arte iba bagara boskatzen, dokumentazio guztiarekin. Eta bosgarren puntura pasaten gara, 2026ko basioaren azterketak euskaraz pastatzearen aldeko sostengu mozioa. Itxaso birako zuen, ez? Orduan gure baduzu ez dakit, nire zite irakurri edo ez? Bueno, azkenean, bestela txikiteko diote. Ondo urtan dala. Bestela txikituko diote tali mozioa, hori txekitu, tali mozioa txikitu zego. Irakurko duzu edo zer dugu? Zer nahi duzu? Zer
mozioa? Bai, hortik hartiko duzu. Vale, eskerrik asko. Vale, 2026ko basoaren azterketak euskaraz pasatzearen aldeko sostengu mozioa. Ikusirik hezkuntza kodearen 121.3 artikulua azterketa eta konkurtsoetan eskualdeko hizkuntzen lekua aitortzen duena. Ikusirik 2021ko abenduko zirkularra hezkuntza sisteman eskualdeetako hizkuntzen sustapenari eta balorazioari buruzkoa non aurreikusia den basoan azterketak eskualde hizkuntzan aurkezten ahal direla. Kontuan hartuz, 2012tik euskarazko irakaskuntza segitzen zuten ikasleek 2009ko erreforma arte basoaren azterketa batzuk euskaraz pasatu zitzatekela, zehazki matematika eta historia geografia. Kontuan hartuz, 2025ko ekainean argitaratu den Ministeritzaren erabakiak matematika azterketa aitzinatuko ibilmoldeari buruz ez duela zehazten zein hizkuntzatan erantzun behar den, eta ondorioz, orain arteko praktika bermatzen duela. Kontuan hartuz, unkituak diren ikasleak 2025-2026 ikasturtearen hastapenetik azterketa hori euskaraz egiteko prestatu direla. Aitzineko urteen jarraipenean eta orain arte ez zaiela kontrakotasunik jakinarazi. Kontuan hartuz, prestakuntza hori hezkuntzaren zerbitzu publikoaren konfiantza eta jarraipen printzipio batean oinarritzen dela. Kontuan hartuz, 2026ko ekaineko matematika azterketa aitzinatua euskaraz pasatzeko debeku baten iragartze berantiarra, haustura bortitza eta arrazoirik gabikoa dela. Kontuan hartuz, erabaki horrek ehun ikasle baino gehiago zailtasunean ezartzen dituela eta segurtasunik gabeko egoera pedagogiko bat sortzen duela eta gazte hauen etorkizunerako ondorioak dituela. Kontuan hartuz, Frantziako hezkuntza ministroak basoan hizkuntza minorizatuen lekua bermatzeko 2027ko neurriak hitzeman dituela eta 2026ko azterketa aitzinatua egutegi horretan sartzen dela. Kontuan hartuz, 2012 urtetik abiatu zen matematiketako esperimentazioa segitzea atera bide erraza, pragmatikoa eta errespetuzkoa litzake ikasleentzat eta estatuaren engainamenduaren adierazgarri. Kontuan hartuz, azterketak euskaraz aurkezteko 3 sareek publikoak, pribatuak eta zehazkak sustengatzen duten eskaera dela eta eskaera hori aho batez sustengatua dela Ipar Euskal Herriko parlamentari eta ordezkari instituzionalen aldetik. Gatikako udalak sustengu osoa adierazten die euskarazko irakaskuntzan sare ezberdinetan ari diren ikasle, familia eta hezkuntza taldeei. Galde egiten dio Bordeleko Akademiako errektoreari behin-behinean euskaraz pasatzeko aukera atxikitzea. 2012tik indarrean den esperimentazioaren jarraitzen gisa, matematika azterketa aitzinatua lehen mailako ikasleentzat. Dei egiten dio Frantziako hezkuntza ministroari 2026ko ekaineko azterketetan eskualdeko hizkuntzen egiazko kontsiderazio berma dezan, luzamendurik gabe, bereziki matematikako aurreratu azterketan, lehen mailako ikasleentzat eta ahozko proba handian terminaleko ikasleentzat. Oroitarazten du hizkuntza gutxiago duen aldeko diskurtsoak ekintza zehatz eta koherenteetan islatu behar direla. Goraki aldarrikatzen du
euskararekiko atxikimendua gure lurraldeko ondare biztia dira. Ditaminatu zen eta ditamina hau batez onartu zen. Orduan behatzi zinegotziak ikonokanak egon zineten hemen. Orduan, proposamena da sostengu mozio hori onartzen. Bilduko? Zatikoak nagoz eta zuetik dira. Hau batez onartzen da. Segarren puntu, garaiko zuko espaloiaren proiektuaren onarpena eta gastu horretarako beharrezko diren aurrekontu proiektuak konpromisoa hartzea. Hori da, hori da, proiektua alde batetik. Lehen fasea egingo litike aurten. Bat eta bi ez da, onartuko ziren ez? Hori da aurrekontu aldaketa, hori da, alde batetik. Konpromesuaren adinot proiektua amintxarenaz, proiektu oso adinera. Azkenean, garaiko hiru fasetan banatuta dago, baina akordio honek alde batetik da oraingo lehen gero daukagun aurrekontu aldaketarekin eragina daukan lehenengo bi fasea, gehi azkeneko fasea. Obra ere ez, horrela izango ziren. Bat bi eta ikusteke hirugarren fasean. Hor dago aldaketa hor dago sortzearen puntuan proposatu. Hau ze proiektua da. Honen inguruan ere diktaminatu zen, eta okerrez banago, hau bat ezen onartu zen hau. Eta ez, horretik ikusi nahi dut. Gauza asko diktaminatu ziren. Baina proiektua garaiko espaloia diktamena hau batez behatzi kideak onartu zen. Diktamena hau batez ona. Orduan hauek beti onuragarri baliagarri izango dizakordi hauek erokizunean diru laguntzak eskatzeko, eskatzen dute proiektu hauek onartuta egotea eta horiz. Orduan, gobernuaren proposamena, diktamenen arira, proiektua onartzea, gaur egunetatu zen kredituagaz eta konpromisoa hirugarren fasearekin baita ere. Hori konprometitzea baita ere. Orduan, bildukoak? Gu baiezkoa oskatuko dugu, baina aurrekoan zalantzak azaldu genituen hemen proiektuan dugula. Zelan, bigarren fasea geratzen zara pixka bat enterraren ari. Ez dakit hor kanposantuko aparkalekutik eta gurengo pasabidera eginan bezala, ia aukerari dagoen, hor behintzat zerbait provisionala egiteko, espaloia horraino egiten du, auzotarrak ere gonbidatu espaloio dira egiten. Eta behintzat, segurtasun minimo bat ia hor ere planteatu daiteke. Ez dakit azaldu nahi zen, ez dakit hirugarren fase hori noiz egingo da. Daiteke bi urte jarraian, etorriko gure etorri urtea eta etorri urteko horrekontu. Ez dakit azaldu nahi zen, behintzat, Zurbano eta Garaiko bi zarbide horietara behintzat, aztena minimo batzuetan erabiltzeko aukera izan dezaten. Koma batzuk, horra bezala. Nik uste ja azten garen horrokiko dugula posibilide hori egiteko. Ogarra utzi beste zerbitzoa, garestea direna, luminariak edo hori, baina gutxienez okupatuta edo eginda espaloia. Horre tuberik hilo bat edo berritu, eta gero egongo gara jentea bere bat espada, inongo eskaten bat dugu gaza edo erotean nahi badu, esketago posibilidadea, gaza zehalkatzen du hori tramoa. Orduan gara osoan eraman da, ez dakit, egin hori ez baiatzo interesaten ba, egon ez baina. La J que es daño, baina gara tinkoak zer kantik eskatzen duen, ez, bale? Guke beti hiru
hiru auzokok eskatutakoari bidez Ugarte eta Gorodo eta Libarona eta lehentasuna egoten dutzu horregatik esaten du ez. Kontekstu, izan duzun zera? Karreteraseko zuzendari erantzuna bota digula. Hau, komisioan sartzeko asmoz egon. Karreteraseko zuzendariak esan du, ez dagoela aurrekonturik. 2026an ez dagoela aurrekonturik aurreikusita eskaloia handik. Hori, eskaloia handik. Mesaraino eta antzatik. Lemaraino hori da hori. Baina, proiektua ekainean bidaliko digutela. Proiektuaren gainean lanketan, proiektuaren inguruan lanean hasteko eta konbenioak, Bizkaiko Foru Aldundiagaz egin behar diren konbenioen inguruan lanean hasteko. Eta gero, irailean ikusiko dutela, aukera dagoen presupuestoan sartzeko ez. Momentuz esan digu ez, baina gero, irailean berriro ikusiko dutela, aukera dagoen presupuestoan sartzeko. Baina dena den, hau komisioan. Baina, bueno, jake gauden, akatak izan du erantzuteko, aukeratu egingo, ez da. Egan edo justifikazioa, jokuz kanpo dago. Baina hori guztiz jokuz kanpo dago. Zuen burukidea, diputazioan daunak, badaino ez daula movimenturik gaur, eta ez bada zesiñorik ez bada bezer, ez dakitzelo interesa okileina ez erriteko. Oin la urte pretzeurreko egin bezan, baina, pero... Hori da, akatak esan du erantzuteko ez. Hemen nok ez dut kumplitzen badakiu, bedikoa. Beina gehiago hori bidalita eta udalakaren edukia onartu ondoren, zehaztuko da egin beharreko hitzarmenean zei irizpide garatuko dituen, orain arte itxartutakoarekin oinarrituta, bidetartearen lagapena, esparru erantzukizun banaketa, finantzaketa epeak, eta exekuzioa eta beste finantzaketari dagokienez. Hori dio, proiektua behin ona ekarrita, aspektu horiek, eta egin behar direla juridikoki, nola artikulatzen diren gauza guzti hauek, konbenio baten bitartez, edo bi konbenio ezberdinen bitartez, gauza hauek obligazio eta bete behar eta eskubide hauek sartzeko da. Eta gero esaten du, 2026ko aurrekontuan ez dago partidarik, lagapen hitzarmena hornitzeko, aurtengo irailean aztertuko da aurrekontu betearazpenaren arabera, hau da, aurrekontuaren exekuzioaren arabera, partida erabilgarririk dagoen, badago. Exekuzioaren arabera, irailean aztertuko dute, partidari dagoen. Bale, komisioaren esan behar hemen, baina esatu dagoea. Zazpigarren puntu, 2026ko lan eskaintza publikoaren onarpena. Hori da, dizunez, administraria mantzen urtean jubilatu izena, administrari berria dekogu, lanpontza ditartez hartutako administrari berria dekogu, eta orduen plaza hori bakante dago. Eta orduen hornitzeko lehenengo pausua da oferta de empleo publiko onartzea hauepa. Eta orduen... Hiru urte dago. Bai, hau da gaur onartu eta bidali beharko da Bizkaiko aldizkari ofiziale eta segurazki boletín oficial del territorio histórico. Euskadiko herri argitaritzaren diko boletín ofizial, baina Euskadikoa, ez Bizkaikoa. Eta
argitaratuko da, eta behin horiek argitaratuta, egia da legeak esaten duela, 3 urte daudela lanpostu horien deialdi bitartez, eta lehiaketa oposaketa bitartez hornitzen. Hau da, neneko pasua da, kopia onartzea hauze diktaminatu zen baita ere, eta diktaminaren emetza, izango dizuet. Uste hau ere, hau batez onartu zen da, diktamen hau ere hau batez onartu zen, bale? Hizkuntza perfila, hizkuntza perfila, leiko honek, bertan sartu denaz. Hau da, lehen bigarren hizkuntza eskakizuna zen. Be bat da, ez? Begi. Diktamena hau batez, eta proposamena hau dago, bidali dizut 2000. Orduan buskatu dugu, hau onartzea, eta nik iragarkia botatzea Euskadiko boletin ofiziala eta Bizkaiko aldizkari ofiziala. Bilduko. Eta ea botazio. Orduan hau bat ez onartzen da. Bidaliko boletin ofizial del País Vasco eta boletin ofizial de Bizkaia. Garaiko bigarren fasean hau diktamena egon zen hemen eta uste ea jota izan zela azken dituzen bakara Bilduko ikusko edo zen ea jota azken dituzen aldiko botuak lauean botaka kontatu dituela, baina abstentzioa. Ez aldeko botuak, ezik eta abstentzioa. Orduan, aldeko botuak Bilduko 2 eta GTI 3 eta abstentzioa eajotakoa 4. Diktamena aldekoa. Orduan, Handen bakarrik ez da zakuten eskolia, bezakuten arre baituzerra eta dan, ez da? Ez, hori beste gauza da. Hori ez da zakuten... Gero, horiek diez, Junkerrena eta horiek diez, gero tratatuko dagozan gauzak, nekane. Horiek diez... Sortzean horreko aldaketa dagozatzen da... Ez, hori behatzi garen puntua da. Hori behatzi garen puntua da. A ber, nekane, horiek direz... Bai, nekane. Horiek direz, alkateak remanente de tesorería erabiliz, bere eskumena erabiliz, onartu dituen aldaketa. Lo que pasa es que, naiz eta alkateak onartu aldaketa horiek, aurrekontu aldaketa horiek, guk kontu eman behar duten entrenan, zagero diputazioa bidali behar. Baina horrek ez dauka zer ikusirik, sortzigarren puntuarekin. Sortzigarren puntua, sortzigarren alkatena, berago egiten dauna hori ez da. Sortzigarren puntua da, bozkatzen ari gera, aurrekontu aldaketa espediente hori, garaiko lehenengo eta bigarren fasea aurrera eramateko, sortzigarren puntu gisa horretik. Nau aipatzen hemen. Ez, sortzigarren puntua da. Lehen hartu dugun kompromisoa orain finkatzen dugu. A ver.
aurrekontu aldaketa plenora etorri da. Garaiko fasearen bata eta bia. Bata eta bia. Ez da, ez dakit zenbat dire. Eunda piko mila, sortzigarren puntuan. Hori da, aurrekontu aldaketa horren, hori ditaminatu denuen. Ez, hori da, gero da horren. Gero esalduko dira. Hauze da, a ver, alkate, a ver, nekane. Esplikatuko dut, gero ipatuko dut. Bueno, a ver, alkateak, hauze da, boskatu dugu, bilduko baietz esan dute, zeu ibaitare, zuek azteritu zeniten komisioan, zer boskatzen duzu? Aldeko botuak dau. Abstentzioa bi. Orduan, aurreko, sortzigarren puntu. Ulertzen dut prozedura. Ez ditut ulertzen hemen ondako boska bat. Eta nire buruari bota diot hori. Bakoitzak esan dezake nahi duen bezala boska. A ver, nik, bueno, itxoen momentu bat, betiko horrez, bidaliko dut Bizkaiko aldizkari ofizialera, iragarkia, eta egunez, jendaurrean, anuntzio 15 días hábiles, jendaurrean dagoen momentuan erreklamaziorik ez badago, behin betikotzat, definitiboki, onartutzat, emango da, gaur orain provisionalki onartu duzuen aurrekontu aldaketa, bale? A ver, vale. Beratzi gaben puntua. Finantza iraunkortasun txostenen berri emateaz. Orain sartu da, itxoio. A ver, orain topako da. Lehenengo aldak. Noiz egiten diez hauek. Adin, prozedura eta legiak kontu legako lehortu izan. Behin joan zen urteko likidazioa onartuta, aurrekontuaren likidazioa onartuta. Eta aurtengo aurrekontua indarren sartuta Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratzen den momentutik, urrengo pausoa izaten da incorporación de remanentes de crédito deitzen diren. Horiek zentxuk direz. Horiek direz, igestik datozen inbertsio kredituak, baina oraindik ejekutatu ez direnak, edo baita ere, igez egindako kontratazioak eta kontabilitatean defasera iritsi direnak, hau da, adjudikatu egin direnak, baina ez direnak gauzatu igez eta aurten gauzatuko diren gastuak direlako, adibidez. Wake Parken bidean egindan atonketa hori adjudikatu egin genuen igez abenduan, baina aurten exekutatu da, orduen hauek gastuak ordaintzeko
behin likidazioa igezkoa onartuta, behin aurrekontua, aurtengoa onartuta, inkorporatu ditzen den, sartu egin dugu aurrekontuan, naiz eta adjudikazioa igez egin. Edo bestela, inbertsioak, inbertsioak, adibidez, zertutzako espaloiaren. Zertutzako espaloia, igez onartu zen aurrekontu aldaketa, eta inkorporatu egin dugu aurten, justo gaztea ekainen hasiko diezo gara. Eta ja kamite guztiak lizitazio eginda eta hori, baina hori aurtengo aurrekontuan ezagon sartuta, baina igez egin genuen kreditu aldaketa hori, 6. kapituluko partida bat da, inbertsio bat da, eta horregatik inkorporatu egiten dugu aurtengo aurrekontua. Horiek diez, gero baita ere, Paladoko bidearen konponketa baita. 75.000 euro horiek urtarrilean eta otsaila bitartean egin ditu Zorroza Industrieta enpresa. Butroikoa, eskoierana, hori beste urtetatik dekogun partida bat da, eta inkorporatu egiten dugu, baliteke Foru-Aldundiak noizbait guri hori eskatzera, horregatik inkorporatu egiten dugu. Osasun zentroaren erreforma, igez 81.000 euro ipini ziren aurrekontuan, eta orduan erabaki izan da gobernutik, aurten aukera dekogunez igezko inbertsio partida horiek aurtengo aurrekontura inkorporatzea, sartzea hau baita ere, eta aurten osasun zentrorako aurrekontuan ipini da partidari eta populari, hauze gehitzea. Frontoiarena beste horren Nik uste, hau ez dakit, azaroan edo urrian, amaieran, azkenengo plenoan, urriko plenoan onartu zen, eta orduen horregatik, inbertsio moduan, sartuta egon zen abenduan aurrekontuan, baina ejekutatu ezenez eta inbertsioa denez inkorporatu egin dugu aurtengo aurrekontua. Gero, cierre metaliko eta planeamendukoak aurrek diez akuaren partida hauek, egon dino ez da amaitu prozesua, eta aukera dekogu hauek inkorporatzeko Bizkaiko Foru Aldundiak diruz lagundutako gastu batzuk direla. Hauze da lehenengo aurrekontu partida. Hau, alkateak onartzen dago. Urrengoak, humonaz, urrengoa zentzu dugu. Urrengoak argitarri, alkatearen eskumenak erabilita, hau, Garaiko auzoko espaloiaren proiektua, 17.000 eta hau. Hau, uste, alkateak sinatu da, alkateak onartu dela. Hau alkateak onartu dela, 17.000 eta hon, bere remanente tesoreriaren erabilera daz. Aurreko puntuan ditu direna? Erakinera? Bai, aurreko puntuan kopuru bat eraman dute igezpik inkorporatu diren kreditu horiek, eta gero, orain aurrekontu aldaketa honekin ez bera azten egunetik. Egunari adibidez, lehenengo aurrekontu aldaketa inkorporatu diren kredituak adibidez, demagun 20 direla. Bigarren aldaketa hau egiterakoan, remente tesoria ez da honetik azten duzik, eta lerro gitik. Eta orduan mugizten zoaz bizkarra. 17.000 eta egunero diez, garai osoko espaloiaren proiektua. Hirugarren aurrekontu aldaketa da, kanperra erosteko. Hirugarren aurrekontu aldaketa, zertutzako auzoko espaloiari, bai, hori da.
aurrikusi izan igoera bat aurrikusi da lizitazioan enpresak kuartatzeko lizitazioan, eta orduan igo behar izan genuen 13.000 euro, igo dugu 243.000 eurora, zorionez, bi enpresa gondirez, eta adjudikan jako enpresa bateri, estudios eta horra talde, eta suposatzen dugu zigean tramiteak egiten euregaz eta diputazioaz, espero dugu ekainean astea zertutxe usoko espaloiaren hau. Hauze, baita ere, onartu zen nik dakidala, uste dut hauek guztiak alkatetzaren betu bidez. Claro, apirian ez dugu plenorik eduki, eta nik uste dut martxoan ez genera onartu. Eta gero, dunpegarena argita barri, alkatetza dekretu bidez baita ere, ze hau urgentea izan da. Traine enpresak irabazi dago lizitazioa, aurkeztu bidez Traine eta Alpinzaba, eta Traine enpresak irabazi dago lizitazioa, eta hau ere, 20 egunetan, ipini dugu, Danperlan onak hartzea, ariketa den baile, bidalako behar gina, Danperlakin lanean ez da. Eta zergatik prozesu guzti hau? Badara gogo urteak nik gauza hauek kontu ematen trena, baina berri izan. Hau ediez diputazioera eman bardotzako. Nik bidali bardot, nola kontu ematen dugun hemen plenan, zertifikadoek bidali bardot diputazioera, eta horregatik kontu ematen dugu plenan. Baina, ez duzu egin gatik dira da kontu ematea, eta nik certificado, acuerdo plenario certificado ingo dut, eta bidaliko dut diputazio. Ezkerrak eta galdera. Zeukan urgentzia boskatzeko zer? Komisioan komentatu izan, RGTB. hori da. Orain irakurriko dut, irakurriko dut. Eta zeratik ez duzu aurkeztu sarrera prebistoa? Zeratik ez duzu aurkeztu? Orain, gaur Ezin dut irakurri gaur, esan nuen irakurriko, geratu ginen komisioan irakurriko genuela plenoan, ze Alberto geratu zen elkarteko eta bidali zintzaidan. nik pentsatzen eban, Jenteari ez da. pentsatzen eban, sarrera prebistoa duzu baita. Urgentzia da, Ikusita etorren astean, Sartu mesedez, irakurtzeko. Ditaminatu ez. Baina irakurri aldu. Astean gane zuiko izango da. Super ezoiko. Dekainikoa ezoikoa beste kontua hau ja data pasata dago. Emaritzaren amizazpiko kontu bat da, adierazpena, ekainaren hasieran, erdialdean Euskadiko duko batzorretan, diktaminatu eta ohiko plenoan pena bat izan da, bentsat, gaur goizean jakitu minez izatea, bidaliko neban beste talde guztiek, bintzat. Gainera espreski ikusi dute udelek aber adierazpen egin duen, ez dut topatu udelen adierazpen. Egon naz ikusten, badakit Alberto zezatzen. Hori komunikatore martitzen dugu pleno. Vale. Sartuko duzu? Zapera martitzen ez duko. Eta hori duzuko dituan. Oikoa, kanikoa. Ez, kanikoa ez da duko. Gaurkoa da oikoa. Gainatzekoa eta usteiekoa direzokoa. Ez, Zoiko batean bestean. Baina, bueno, ez que... Partitzenean sartua da? Ez que, bai... Pues ya está. A ver, bestela... Bueno, hori nahi bat zute, hori bestela irakurri gaur urgentzia onartzen bada, eta onartzen baduzu eta ez du, hori da.
Ez urtena, martintzen irakurriko da, bale? Irakurriko da. Txon, urgentzia honatzen dugu? Bai. Zuek lau alde horretatik zer inozoia jotako? Hau irakurtzen duzuna da, testu bet, bialgo dauna, no? LGTBI Bai, Berdinduz. Bale, Gatikako udalaren adierazpen instituzionala. Maiatzaren 17an LGTBIQ+ fobiaren aurkako nazioarteko eguna ospatzen dugu. Data honekin, gogora dakarkigu 1980an Osasunaren Mundu Erakundeak homosexualitatea gaixotasun mentalen zerrendatik kendu zuela. Giza eskubideen eta aniztasunaren aitortzan mugarri izan zen erabakia. Harrezkero, egun hau, sexu orientazio, genero identitate eta genero adierazpen guztien errespetua eta berdintasuna aldarrikatzeko erreferentziazko eguna bihurtu da. Azken hamarkadetan, aurrera pauso garrantzitsuak eman dira legeetan zein gizarte mailan, eta gero eta gehiago dira askatasunez bizitzeko eskubidea defendatzen duten ahotsak. Hala ere, 2026 honetan ere, LGTBIQ+ pertsona askok diskriminazioa, mespretsua eta indarkeria pairatzen dituzte egunerokoan. Sare sozialetan zabaltzen diren gorroto mezuak, eraso fisiko eta hitzezkoak edo lan eta hezkuntza esparruetan gertatzen diren bazterkeria egoerak oraindik errealitate dira. Bereziki, kezkagarria da azken urteotan gorroto diskurtsoek eta jarrera intolerante izan duten gorakada. Horrek, agerian uzten du oraindik ere pertsona asko ezin dutela bere identitatea edo sexualitatea askatasun osoz bizi, beldurrik gabe. Horregatik, ezinbestekoa da, erakundeek, hezkuntza komunitateak eta herritarrek elkarrekin lanean jarraitzea berdintasunean, errespetuan eta askatasunean oinarritutako gizartea eraikitzeko. Hori dela eta, Gatikako udala osotzen dugun talde politikook LGTBIQ+ fobiaren aurkako konpromiso irmoa berresten dugu. Aniztasuna aberastasun kolektiboa dela defendatzen dugu, eta pertsona guztien duintasuna eta eskubideak bermatzeko lanean jarraituko dugu inolako diskriminaziorik gabe. Era berean, Gatikako udalak lanean jarraituko du herri inklusiboago, biderazkoago eta seguruago bat eraikitze bidean, non pertsona guztiek beren sexu orientazioa edo genero identitatea edozein dela ere askatasunez eta segurtasunez bizi ahal izango dute. Iratzaren 17an, zein urteko guztietan, LGTBIQ+ fobiaren aurka tinko eta ozen. Hori da adierazpena, bozkatuko dugu, bildukoak, GTIkoak talde, agota zein. Itxaso mesedez bidali adierazpen hori, altari sartzeko, bale? Hau batez, altan sartuko dut adierazpena. Bale, horrean ja baiz, horrean eskarak eta baldera. Astearte bai bidali dut ja, Xabi, zure maila ematen dit, Garramendu kastelarina ez dit. Praktikako instituna esan